Kaixo, hermano. Kaixo, bien. Seguro. Oso ondo, oso gustoa. Bueno, zelusioa eginetan zabaldu esan diazu anoetakoa zara eta nire familian pixkat ezagutzen duzula, ez? Bai, hori da, bai, anoetakoa, han jaio nintzanetik, bizi izan nintzen 11-12 urte arte, eta bai, zera maizaskun, nire zeramika eta marrazkiko irakaslea izan zen, bai. Zer txikia da mundua, Bueno, musikari bezala definituko zaitut, zu igual ez duzu horremesterainoko ikusten zure burua, baina zeutan edu zara, orain. Bai, esan zuten lehen esan zuten bezala, musikari asko respetatzeiet, musika lan bezala aukeratzen dutenei, eta nik esatez gitarra jotzaetela eta kantatu ikendetela, ez? Baita kantuak eta egiten ditut, baina musikari bezala orkestea asko kostatzen zait. Ze ikusten lagun asko dauzket musikariak, benetako musikariak direnak, eta asko respetatzeiet, esango dut musika ikendet, baina gitarra jotzen eta kantatu ikendet. Eta orain, taldearekin bigarren diska aurkeztu egun, aurreko urteko urte bukaeran, eta kanpoan egon ez lanagatikan, berriro ere kanpoan noa, baina aldepenean kontzertuk ere ikit jau. Nola izan du, taldea, niretzat oso zaila da, esaten horregatik zuk esango duzu. Bai, taldea da Baobabs Will Destroy Your Planet. Bateriak enekok, behar esatezun ez, izen luzea eta inglesez izan behar dut. Bere burutzakoan zerbait da eta horrela atera zen. Bi herri gustatzen zaigu Printze Txikiaren liburua, eta hortikan atera zen izena. El Principito, irakurriz eta polita da. Eta nolatan hasi zinen mundu honetan. Txikitan hasi nintzen, 6 urterekin hasi nintzen gitarra, 7 urterekin gitarra jotzen, eta beti haino gustatu nintzen zait, ez? Gero, asko mugitu naiz, orduan ez finkatu, asko kostatu zen nonbait finkatzea, lagunak edo behintzat talde bat osatzeko bezala, ez? Eta, bain ja Iruñan finkatuta nago, eta bertako lagun askokin, eta musika mundun ibili naiz dexente. Eta, elkartu ginen batzuk musika egiteko eta horretan hasi gara taldearekin. Nola izan da orain egiteko esperientzia taldeaz? Ezin gara kexatu ez, elkartu ginen 2014ko irailean, hemen Kutxakultur Festivalean, Igeldon egiten dena. Egiten zana orain platatzen, baina Igeldon egiten zana, elkartu ginen bateriakin eta gaik esan ziten ez dago, hemen entzuten egean musika talde bezala, euskerazkoak ez daude asko, zaitik ez dugu ikien bat, ez? Indie musika edo... Eta hasi ginen, handikan hilabetea lau kantu genuzkan, grabatu genituen eta muitzen hasi ginen maketa. Izan genuen sortea, gaztea maketareiaketako kafeantzokiak ematesun sari bereztia jasotzea, eta horrekin ja hasi ginen prestatzen zana gure lehen diska. Gure lehen diska grabatu genuen Abbey Road Studioetan Londresen. Bertan eta kriston esperientzia izan da ez, eta hortekan aurrera pixkat nazatzen jundia gauzak. Eta, da nahiko tartekatua ez da oso kontinua, ez da oso ze lan ganagatikan eta askotan kanpoa juten naiz, eta desagartzen naiz denbora bat ez. Baina, bai jarraitzen dugu taldearekin. Zer ikasi duzuzuk? Ikusentzunezko da. Komunikoa. Eta zaten itezulan. Batez ere dokumentalak egiten. Dokumentalak. Interesantea. Zerri buruzuko dokumentalak. Adibidez, azkena zetaz izan da. Azkena, atzo iritsi nintzen, Ugandatik. Hiru aste hona izan eta, edizio lan osoa eta falta da, dena ikia ez, iaia. Baina grabazioa eta oso interesatzea izan da eta
dijoa, gatazka eta gerraren ondoren nola bertako kultura desagertzen joan da, ez? Eta horren inguruan dijoa. Eta hori zen pesatzat edo norentzat egiten dituzue dokumental horiek. Enpresa produktora ekoiztetxea beste Laura eta Bilogea, eta tripulante produzia izena du, eta gero, beti elkartzen gea interesatzen zaien horbetekin, ez? Aurreko bi kasutan izan da bi ONG desberdinekin. Azkenengoa Ugandako laguntza ematen duen ONG batekin, gero Iruñako mutil batek irekizun bertan musika eskola bat, eta, bere bitartez hasi zen pixkat kontaktua eta ikusi genuen behar bat hori kontatzekoa, ez? Eta horrela, ONG-a, gu, Nafarroako gobernuaren laguntza jaso dugu, eta horrela pixkaneka junga egiten. Kasu hauetan asko bidaiatuko duzue eta etxea gutxi zapalduko duzue. Zer sentiarazten duzue egoera hauek? Ni oso privilegiatua sentitzen naiz. Da, bidaiatzeko modu bada, dokumentalak egitea, baina da, bidaiatzeko modu bat beste erabateratzen duzuna bizi, ez? Adibidez, aurrekoa Perun egin genuen, eta bertako erditze modui buruz joan, eta, klaro, bertara iritsi, bertako familia bat ezagutu. Ateak irikitzen dizkizue, bere etxean zaude bizitzen, kontatzen dizue bere bizi osoa, eta gero gaina bertan izan nuen posibilitatea lau erditze grabatzeko, ez? Eta hemen ez nuen inoiz ikusi. Klaro, era hortan, eta baina Ugandan ere beste gauza batzukin, baina bertan refuxiatuekin egon geha, Sudan hegoaldeko refuxiatuekin, eta da erabat bizitzeko bertara iritsi eta... Gogoa, ez? Bai. Eta kontatzen dizue, ateak irikitzen dizkizute, bere bizitza kontatzen dizue, eta hori ez, turista bezala junda edo ez duzu bizitzen, ez? Ezinezkoa da. Orduan, ni oso privilegiatua sentitzen naiz hortaz biziak izatea eta hori eginak izatea. Bai, eta nire ustez, alako bidaiak ikasketa itzela izatea, batez ere nobeantzen zegoetik. Egun bat, berdin zaitzen baina hanko egoera bizitzen duzu, ez? Bai, da. Bai, azkenen, pixkat, egoista izan da ere, gehiena balio ditena netzako da, ez? Nik netzako sentitzen dut. Berei asko balio die kontatzen duguna, kanpoko jendea jakitea, beste jende batzu iristea, ez? Bereien bizimodua eta asko gara izateie, batez ere laguntzen diren ONG-i eta denei. Baina, pixkat, egoista bezala egiten dut, lan hau beraientzako egiten den noski, baina egin nabari egiten niretzako da. Behi bizi, gozobiek bizitzia. Eta nintako omen dut, egoismo hau, ez dela bate txarra guztiz kontakoa. Oso hona dela eta favorablea nobeantzen esan dugun batzuk emaiten dizut ikasketan gatik, ez? Bai. Osea, junaizen egozeneko eta bueltatu naiz gauzak asko zen gehiago baloratzen, ez? Bai, hori esan nahi du. Bai, eta bai. Eziketa, izugarrizko eziketa da, baina beti zaude zitzen, gauza ezberdinak. Zein da lehen bidaia egin zenuna hola edo? Lehenengo dokumentala benetan segi gauzela jarrian gu ekoizten eta murgildu garenak benetan izan da aurre Perun grabatu genuna kontatu zuen. Baina 2 urte grabatu genuen. Gehietan egon naiz, baina benetan murgildu naizena eta bai, gehien ikusi detena oain artekoan eta izan da Perukoa. Gero bigarrena izan da... Nire gustatzen zen bakazu nasketa bat
ikusten zutena alde batera eta beste musika. Zer lotura ikusten diozu hori? Bueno, azkenean da bilakia espresatzeko bidea bat, ez? Bai, Eta askotan igual hitzekin ez dena atrebitzen edo ez dena soltatzen, bueno, beste bidea hauek dauzkat, hori da. nire sentimenduak azaltzeko edo espresatzeko edo... Musika adibidez. Bai, hori da. Ni kantatzea ere gustatzen zait, eta dira sentitzen pixka bat. Abeslari modua sentitzen ni beti esaten da. Eugen zuzentzea edo zeitezu. Ikaslea, aukeslea, pixka bat aktu behar zuen artekian eta abeslaria. Bai, kompleta. Ba, Ez zen da. eta komentatu diazu, buena urte bete diska bat ateratzen dute. Bai, Eta zemur alakasta izan dugu. bueno, egiten dugu musika bate bai, egian hemen Euskal Herri mailan eta ez dela asko entzuten, ez? Eta egia izan garen jendea eta gustatzen zaiena, eskertzen dugu asko, no, euskaraz beste estilo bat egitea eta feedbacka oso nahi izan da, ez da oso jende askoren nahi izan, baina eduki duguna ona izan da. Orduan, bueno, azkenean nahi duguna egiten dugu, gure gustatzen zaiguna egiten dugu eta norberarentzako asko ere, ez? Orduan. Bueno, ba, mila esker momentua uparitzea batek eta oso guztua egon nahi. Nire bai, eta zuri eskerrik asko. Eta bilateko dugu musu bat gugu ikusi nahi. Eta jende. Agur! Eskerrik asko.